Orain arte ikasitako gauza guztiak bai bide eta bai 360 graduko bideo batean aplikatu daitezke. Hemendik aurrera ikasiko ditugunak bakarrik 360 graduko bideoekin lan egiteko izango dira. Hasteko, orain arte egin dugun guztia borratuko dugu, bakarrik ikasteko erabili dugulako. 360 graduko bideo batekin lan egiteko gomendagarria da 3D espazio batean lan egitea. Horregatik, joango gara pestaina berri honetara, normalean efektuak egiteko erabiltzen dena, baina bai 3D mundu bat ikusteko balioko du zaigu. Hemen gauza aldatu da, hemen ja ez daukagu timelineak bideoak txertatzeko, hemen nodoekin lan egingo dugu. Gero, bi pantalla daukagu, eskerran eta eskuinan, bi gauza ezberdin aldi berean ikusteko. 3D lan egiteko beti 3 gauza beharko ditugu. Lehenik eta behin, argi bat, gauzak ikusteko, kamera bat, jakiteko nondik ikusten dugun, eta elementu guztiak mergeatzeko nodo bat. 3 nodo horiek orain sartuko ditugu. Nodoak bilatzeko, Shift espazio klikatuko dugu, eta bilatuko dugu nodo bat gauza guztiak elkartzeko gure munduan. Merge 3D izango da, erabiliko duguna. Gehitu, eta bi nodo agertuko dira, oraintxe bertan bilatu duguna, eta hau izango da bideo guztian sartzen ditugun gauzak, batu ostean zer informazio aterako dugun hemendik. Orain, kamera bilatuko dugu. 360 graduko bideoekin lan egiten dugunez, 360 graduko kamera bat beharko dugu. Orduan, bilatuko dugu kamera, eta hemen topatuko dugu spherical kamera. Azkenik, argi bat sartu beharko dugu. Bilatuko dugu light, eta 3D munduan lan egin baldin baduzue, jakingo duzue zer egiten duen bakoitza. Baina, errazena erabiltzeko izango da point light. Leku batetik zehatz-mehatz argi ateratzen duena. Hau elkartu duena, borratuko dugu merge hau, eta badauzkagu behar ditugun 3 nodoak, orain elkartuko ditugu. Sartutako elementu guztiak programak ikusi ahal izateko beharko dugu beste nodotxo bat deitzen dena renderer 3D. Eta hau beti joango da merge 3Dren ostean. Aukeratzerakoan nodo berri hau kontuan eduki behar dugu aktibatu behar ditugula argiak, bestela ez dira ikusiko. Orduan, bai argiak eta bai itxalak. Bestela, ez ditugu ikusiko gure eszenan, ez argirik, ez itxalik. Eszena konfiguratzeko modu honetan elkartu behar ditugu nodoak. Mergera joango dira eszenan sartu nahi ditugun gauza guztiak. Orduan gure kamera karratutik sartuko dugu mergera. Gure argia berdin-berdin, karratutik sartuko dugu mergera. Oraintxe bertan ez dugu ezer ikusten. Zergatik, ikusten badituzue, hemen azpian bi puntutxu dauzkagu. Punto bakoitzak da pantalla baten representazioa. Orduan, oraintxe bertan media hautek bi pantailetan agertu beharko zen. Baina ez daukanez informaziorik, ez du zer emoten. Adibidez, hautatzen badugu merge 3D, ematen badiot bat botoiari pantalla honetan agertzeko, edo bi botoiari honetan agertzeko, emango diot bati, puntutxoa hemen jarri da, eta hemen ikusiko dugu 3D mundua. Hemendik mugitzeko, arratoiarekin, arratoiaren gurpilarekin klika emoten, mugi gaitezke. Klik egiten eta altekin rotatu dezakegu, eta gora eta bera egin dezakegu arratoiaren gurpilarekin.